Bueno, egunon, kasetaguneko saio berri batera. Ordu erdiko saio arin honetan gaur Google Lensen inguruan egingo dugu berba. Baina, bueno, ikusten dute pare bat pertsona badirela ja konektaturik, egunon, ongi etorri berriz, eta, bueno, eskartuko nizueke komentarioetan idazten badida zuen ondo entzuten zaidala, ez dagoela arazorik eta kontu horiek. Horretaz gain, bueno, komentarioan atal hori bere gogoratzen dizuet erabili aldo zuela saio guztian zehar, galderatxoren bat egin ahal izateko eta nik aldudan heinean erantzungo dutzuet zalantzarik badagoen eta bar. Jurgi Bilbao nazela, esatea, kasetaguneko edukatzailetako bat, eta gaur euskarazko bertsioa Google Lensen inguruan egingo dugu berba. Gogoratu, pasadan asteartean erderazko bertsioan izan zela saioa, eta, bueno, galdu zutenei edo beste begiratu bat eman nahi dio zuenei, kasetaguneko YouTubeko kanalean duzue ikusgai. Bai? Gaurkoan euskerazko saioa da beraz. Eta, bueno, astearren Google Lens, Googleek sorturiko erraminta bat da, eta, bueno, uste dut pena merezi duela, pare bat pintzelada emango diogu zer den nola lortu eta zertarako balio duen ikusteko, eta, bueno, ondoren zuek erabaki, zuen mugikorretan izatea ondo etorriko zaizuen ala ez. Txarlarekin hastearren, hor ikusi dezakezue tituloaz gain, azpitituloan, gure kamerarekin bilatzea, ezta? Horren beste, sonatzen dagoen bezain simplea da, beraz. Zenbat aldiz duda edo zalantzarik dugunean edo zerbait jakin nahi dugunean, gaur egun normalizatuta dago beraz, poltsikotik mugikorra atera eta Googlera jotzea zerbait bilatzeko, ezta? Berez, orain arte egiten izan duguna Googleen, gure zalantza edo topa nahi dugun hori idatzi, eta, bueno, Googleek zerrenda bat egiten digu, horren artean bilatu eta irakurri, ezta? Eta hau berez, zerbait antzekoa da, erraminta honekin egin daitekeena, de hecho, bardina da, ezta, gauzak bilatzea, baina beste modu batera dela kamera erabiltzea, mugikorreko kamera, eta honek denbora edo zenbait arazo aurreztu ditzakete, ezta? Beraz, guazen azalpenera, saio astearren. Bueno, ez dut ikusten komentarioetan ondo entzuten azten edo ez, baina imaginatzen dut baietz. Bueno, astearren zer dan Google Lens, ezta? Bueno, deskribapen soil bat irakurtxarren, esango genuke Google Lens irudiak ezagutzeko telefono mugikor eta tableterako aplikazio bat dela. Esan dudan moduan Google garatua, beran izenak dio Google Lens, eta telefono edo tablet batekin irudiak aurrean daukaguna jakiteko, zer den jakiteko edo horren inguruan informazioa lortzeko erabili dezakegun erraminta bat. 2017an iragarri zen lehen aldiz, ez da barria, ez da erraminta barria, baina, denborarekin bere bai, evoluzionatzen joan den zerbait da. Beraz, gero eta funtzionalitate gehiago sartu ditu bere erraminta honetan, eta, gaur egun gauza nahikotxo egin daitezke honekin. Eta, testua dio moduan, ikusizko analizia erabiliz informazio garrantzitsua erakusteko diseinatuta dago. Orduan mugikorra ikusten duguna, inguruko informazioa moduzku. Berez deskribapen hau da, baina hobeto ulertzearren,
hemen doakizuz zenbait pintzelada zer egin daiteken erraminta honekin. Googleek diseinatutako erraminta honekin. Orduen, zertarako balio da. Lehenengo eta behin, kodigo QR-ak ezagutuko dituzue dagoenezko gure artean hainbat denbora daramate eta edo barra kodeak berdina da, baina beren izen teknikoa QR kodea izango litzateke. Hauek irakurtzeko balio du. Google, perdona Javi, es que la charla de hoy sobre Google Lens es en euskera. Me estás comentando en los comentarios que no entiendes el euskera. La charla de hoy es en euskera. Pero sí que puedes ver en YouTube, en el canal de YouTube de Kazetagunea, puedes ver la charla que se dio sobre este tema el martes. ¿Vale? Ya estará en formato vídeo y lo puedes ver ahí. Perdona las molestias. Nioen moduan gaurko saio euskeraz da, eta erderaz ulertzen ez duenak, eta gai hau interesatzen zaionari, YouTubeko kanalean duela ikusgai pasadan astearteko txarlako bideo. Jarraitzen nioena, zera zen, QR-ak irakurtzeko balio duen erraminta bat da. Beraz, ez dugu QR-ak irakurtzeko lektore bat behar, honekin nahikoa da hau egiteko eta beste zenbait gauza orain ikusiko ditugunak. Simpleena testua eskaneatu ahal izatea da. Daukagu kartelen bat, edo libururen bat, edo eskuz idatzitako testuren bat daukagu, eta aplikazio hau irekiz, eta apuntatuz tekstu hori selekzionatu dezake eta hainbat gauza egin berenekin. Gero ikusituko ditugu, baina haien artean telefono bat eskaneatuz dei egiteko edo hau zuen kontaktuan berrien artean gordetzeko aukera ematen dizu. Testua selekzionatuz, hau kopiatu beste nonbaiten kopiatu eta pegatzeko balio dau. Eta, inkluso, testu hori traduzitu aldugu, beste hizkuntzatara. Gero ikusiko dugu adibide zehatzago bat, baina guzti hau egin daiteke testuekin. Interneten ikusten duzuna bere bilatu dezakezu, izan liteke gauzaren bat, izan liteke eraikuntzaren bat, zure mugikorrarekin apuntatu ezkero, bertan horren inguruko informazioa ikusgai agertuko zaizu. Eta horrez gain, gauzez gain, landare eta animaliak ere identifikatzeko balio digu, beraz, oso interesgarria den funtzionalitate bat dau, kamerarekin animali bat ere apuntatu eta honen mota, zein motatakoa den erakutsiko digu. Beraz, nahiko interesgarria eta gauza nahiko egin daitezkeen doako erreminta bat da. Orduen, ezin da, lehenengo jakin behar duzuena da, ezin dala edozein mugikorreto tabletetan erabili. Mugikorreto tabletako erraminta bat da, baina zenbait ezaugarri izan behar ditu mugikorrek erabilia izan ahal izateko. Beraz, ez da oso aplikazio zorrotza, baina gutxieneko baldintzak bete behar ditu gure mugikorrak, ez da? Hori datala, hor ikusi dezakezu ez pare bat ditu ezaugarri, lehenengokoa garrantzitsuena izango litzatekena, sistema operatiboa izango litzateke, gutxienez Android 6.0 bat izan beharko du izan gure mugikorrak, eta hortik gorakoak, berriagoak dienak. Android 6.0tik gorakoak. Nire mugikorrak ez dakit zein bertsio Android duen. Erraz ikus dezakezu, testuan diapositiban ikusten duzuen moduen, gure mugikorretarako ajusteatara bagoaz, lehenengo atalatarikoa mugikorraren informazioa, informazio de telefono izango litzateke.
Eta bertan, ikusiko dugu zein zein Android bertsio duen gure mugikorrak. Behin hori aseguratuta duguna instalatu egin beharko litzateken aplikazio bat da. Android bat badugu, gure Google Playan, bilatu beharko genuke Google Lens delakoa eta instalar botoiari emo. Gero ikusiko dugu adibide bat nola egiten da hau, modu bisualago batean. Eta egia da, erraminta hau erabiltzeko internet behar dugula. Orduan, konektaturik egon behar da gure mugikorra, edo bai wifi batera etxean edo leku publikoetan gaudenean eta wifi bat eskura dugunean, edo bai datuen bidez. Baina gure mugikorrak internet izan behar du. Gogoratu, Android 6.0 aplikazioa instalatu eta gure mugikorrak interneta edukitzea. Horrek izango lirateke 3 puntu beharrezkoak aplikazio hau erabili izateko. Hau esan da, galetuko duzu zuen buruari nola hasi naiz guzti hau erabiltzen. Esan dugun moduan, ajustatara eta mugikorraren informazioan aseguratu baduzuen 6.0tik gorako bertso bat duzuela, aplikazioa instalatzera hasiko zinateke. Beraz, Android bat dudan kasuan, bere edozein aplikazio gure mugikorrerako edozein aplikazio deskargatzeko, instalatzeko eta deskargatzeko lekua Play Store da. Batzutan Google Play modura agertzen da, beste batzutan Play Store modura, izen osoa Google Play Store izango lirateke. Bardina dire, izan desberdinekin. Eta hau gure Android mugikorraren denda izango litzateke. Bertan, irudian ikusten duzun moduan, goian eskumaldera lupatxo bat dago, lupatxoan pintxatzerakoan Google Lens izena idatzi eta aurkituko duen lehenengokoa izango da. Hor ikusten dugu, Google Lens, beran logoa, Googleen gorri hori urdin eta berdea, desarrolladorea Google LC, 1.000.000 baino deskarga gehiago, hainbat reseña, eta argazki batzuk, behekaldean eta botoi berde bat instalar jartzen duen. Hor instalarren klikatu, hor ikus dezakegu doakoa dela, berez, doakoa izango ez balitz, instalar beharrean bere prezioa jarriko lukelako, ezta? Orduan, doakoa dalez instalarri emon eta automatikoki lehenik aplikazioa deskargatzen eta ondoren gure mugikorrean instalatzen jarriko zen. Barra hori betetu arte eta behin hau eginda instalar jartzen duen botoia abrir jartzen duen botoian bilakatuko litzateke. Eta berehala gainera gure mugikorreko menuan ere logo hau eta Google Lens jartzen dauen aplikazio bat agertuko zen. Ikusten duzuen moduan erreztsua da hau instalatzea. Eta gainera, doakoa denez, proba bat egiteko ere egin lehezakezue, instalatu, probatu, eta ondoren, konbentzitu ezean, desinstalatu egin dezakezue. Orduan, instalazioak Googleen nahiko erraza da. Bestalde, parentesi bat egiten dut iPhonea, nire moduan iPhonea duzuenentzako, iPhoneen aplikazioen denda Play Store beharrean Apple Store deitzen da. Funtzionalitate bera du, aplikazioak bilatu eta deskargatu. Kasu honetan, iPhoneentzako ez dago Google Lens deituriko aplikazioa bat. Berez bai esan aldot Apple Store horretan Google Lens beharrean Google soilik jarriz Google bilatzailearen aplikazioa deskargatzen badugu, bertan integraturik duen funtzionalitate bat gehiago dela Google Lens. Beraz, iPhoneekin egin dezakegu, baina berez Google izango litzateke aplikazioa eta ez Google Lens.
Sistema berdina izango zen. Apple Store eta sartu, bilatzailean Google jarri, eta doainekoa denez, instalar botoian sakatu. Automatikoki deskargatu eta instalatzeko, eta erabiltzeko prest izango genuken minutu kontuan, minutu batzun kontuan. Behin instalatutako gula, sartuko naz apurtxu bet, beran funtzionalitatean. Lehen ganetik aipatu ditut lau, testuen kontua, testuak eskaneatu alditugula, QR-ena, objektuen eta animali eta landarena, baina, apurtxu bat gehiago sakonduko dut, bakoitzean, funtzionalitate bakoitzean, zuek ikus dezazuen bisualki berez argazkiekin, zelan egiten da. Zelan lantzen duen erraminta honek. Orduan, testua irudian ikus dezakezue. Diapositibak dioenez, apa irekitzeaz, batera kamera irekitzen duela ikusiko dugu. Pintzatzen duzue, instalatu berri duzuen aplikazio horretan, eta berehala kamera agertuko da. Ez da egin behar, ez erreiago. Eskuman ikusten duzuen mugikor bat, non ireki berri duen Google Lens, hor goikaldean ikus dezakezue Google Lens jartzen duela mugikorrean bertan. Eta testu bati apuntatzen ari zaio mugikor hori. Eta gero bekaldean hainbat botoi ikus ditzakezu. Lehenengoko botoia, zirkulu baten inguratuta, itzultzailea izango litzatek. Bigarrena testuekin zerikusia duen funtzionalitatea, hirugarrena por defecto egiten duena, lupa, bilatzailea, laugarrena erosketak egiteko karritoa, webgunetan erosi duzuenok ikusi duzue karrito hori, eta azkena janariarekin zerikusia duen funtzionalitatea, beranduago ikusiko dugu. Orduan, testura, dinoten moduen testura apuntatzen badugu, berez irudian hor ikusten da zelan testu bat aukeratu dauen, apuntatu dauen, eta oroitzen bazaretean, ikus dezakezuen nola selekzionaturik dagoen. Testuan parteak zerbait zuriago daude. Eta honen ganean, zirkunferentzia bat agertzen da testuaren gainean. Orduan, tekstu horretan pintxatzerakoan, zirkunferentzia horretan parkatu pintxatzerakoan, Googleek automatikoki testu bat dela eta testu hori horrekin zerbait egin nahi duzula identifikatzen dau, detektatzen dau, eta horrekin zer egin nahi duzun hainbat funtzionalitate agertzen zaizkizu. Esan bezala, itzultzeko botoia, lehenengokoa, eta hau sakatuz, testu automatikoki itzuli egingo liguk, beran lekuan, orduan berez, ikusten ari garen hizkuntza ingelesez dagoela, derrepente erderaz edo euskeraz egongo lirateke. Edo testu hau kopiatu, eta bar. Nahiko intuitiboa da, eta hau egin daitekeela jakin da, animatzen zaituztet probatzera, ez dago eguneko unean ikasteko modu hoberik probatzea, baino. Lehen aipatu ditugu kodigo QR-ak ere bai, QR kodeak euskeraz. Hauek, ja denbora bat darote gure artean, eta ez zaigu arraro egitea horrelako bat ikustea. Pasten dana, orain arte, gure mugikorrean eduki behar genuen aplikazio bat QR-ak irakurtzeko, QR lektoreak direlakoak, Eta orain, Google Lensen integraturik QR lektore bat dugunez, ez dugu aplikazio extra bat eduki beharrik honetarako. Zeren eta Google Lens, QR horretan dagoen informazioa identifikatzu eta erakusteko gai delako, Orduan, gero eta goera gehiagotan ikusten ditugu, esan bezala, Googlesekin irakurri alizateko nahikoa da apa ireki, lehen egin dugun moduan testuarekin, aplikazioa irekitzen duzu, kode gure kamarek zentratzen dugu irudian ikusten dugun moduan, eta automatikaki detektatu egiten du,
Beraz, ikus dezakezue lehenengo irudian eskerrekoan nola mugikorrarekin bertara apuntatu dugun, eta bigarren irudian eskumakoan ikusi dezakezu izan duen erreakzioa, ezta? QR hori irakurri du eta gainean webgune bat azaldu zaigu. Bertan pintsatuz, webgune horretara erango liguke harinek eta baten, ezer idatzi gabe. Beraz, leku batetik bestera bidaiatzeko modu arin bat izango litzateke, ezta? Ate bat. QR-a, kontu hori basiko honetarikoa da, testu eta QR-ak, baina beste gauza interesgarri batzuk ere egin ditzakeguz, adibidez produktuak bilatu. Ez dakit, denda baten gaude, pilo bat produktu ditugu gure artean eta zenbait duda sortu zaizkigu bata edo bestean artean adibidez, ezta? Sistema berdin honekin, aplikazioa hiri produktu horretara apuntatu eta berehala zautuko zaizkigu duda guztiak. Berez Googleek produktu horri buruzko informazio guztia emango digulako. Ikusten dugun produktu bati buruzko informazioa lortu nahi badugu, diapositibak dino moduen, zapatilla batzuk, gaieta batzuk, bizikleta bat, edo irudian ikus dezakezun bezala garbitzaile bat, hain erraza, non Googleen zireki, kamarekin, automatikoki iri zaizun kamera hori horrekin produktura zuzendu, argazki bat atarako bazenio bezala, eta objetuaren gainean agertuko zaikun zirkulotxoan pintxatu. Hor ikusten dugu, lehenengo irudian eskerrekoan nola kamerarekin apuntatu dugun, eta zirkunferentzia txiki bat agertu zaigun. Galdetuko duzu zergatik, zirkunferentzia hori, produktu ikusten ari da, eta direktamente emaidazu informazioa. Baina, berez, guk adibiderako produktu bakarra jarri dugu hor, baina kamerarekin hainbat produktutara apuntatzen baduzu aldi berean, produktu horrek banan-banan identifikatuko ditu eta denei jarriko dio zirkunferentzia bat. Beraz, zu joango zara klikatzen zirkunferentzia desberdinetan, behekaldean informazio hori agertu zaizun. Leiho bat agertuko zaigu, ikusten dugun moduan, behekaldean, eskumako irudian, behekaldean leiho bat agertu zaigu, produktuaren informazioa eta edo erosteko aukerak ikusteko, ezta? Orduen, zer dan, zer egina dagoen, deskribapena, prezio desberdinak beste denda batzutan, ez dakit apurtxu bet, momentuko informazioa harin-harin, kamera batekin apuntatuz, ezer idatzi gabe, ezta? Funtzionalitate oso interesgarri bat iruditzen zaitan. Bestalde, landareak eta animaliak ere bilatzen ditu. Hau apartatu dugu azkenean izaki biziak baitira landare eta animaliak eta bestea objektuak ziren, ezta. Baina sistema berdina da, azken finean. Landare edo animalia bat ikusten dugu eta ez dakigu zein dan. Zenbat aldiz gertatuko zeitzaigun hau. Aurreko erabiletan bezala, apa irekiko dugu, kamera identifikatu nahi dugun animali edo landare horretara zuzendu, eta hartu nahi dugun objektuaren gainean dagoen zirkulu txikian klika egingo dugu. Berez, eskumako irudian ikusi dezakezuen bezala, behekaldean informazio ugari agertuko zaigu, eta horrela, harin batean, zer den nolako, edo zer nahi dugun informazio hori eskura garria edukiko dugu. Ezer idatzi barik, hori da garrantzitsuena edo saltatzen dauen pausua erraminta hau erabiltzeak. Landare eta animalien kasuan, normalean, igual sistema ez da unean oso fidela, ez da? Eta Googleek hori badakilez, ikus dezakegun moduan, txakurraren adibidean, eskumako irudian behekaldean txakur mota desberdinak agertzen zaizkigu. Gero gu, apurtxoet gehiago atinatu beharko genuen, zein dan ikusten ari garena. Hainbat aukera agertzen zaizkigu, ez duelako unean errekonozitu zein txakur mota dan. Eta espadan beste aukera batzuk ere agertzen zaizkigu.
eta landarekin bere bardin gertatzen da, ezta? Baina, bueno, zenbat aldiz goaz menditik eta ikusten dugu landare polit bat eta jakin nahi dugun zer dan edo, eta, bueno, sistema honekin nahiko erraz topako genuke. De hecho, beste landareak edo setak adibidez, ezta, mendiragoa, seta bila, eta, bueno, hor ikusi genezake momentuan, hainbat informazio, aurran dugun seta horren inguruan. Perretxikoak biltzea gustatzen zaien haientzako, erraminta interesgarriak. Eta, bueno, objektu eta animali landarez gain, kaleak edo eraikin famatuak ere bilatzeko, honen inguruko informazioa bilatzeko bere bai, balio duen erraminta da. Googleen zirekita daukan eraikin bati buruz gehiago jakin nahi badugu, eraikuntza oso famatu bat eta dudak dituzu edo zein garaitan eraikina, beren historia, beren ezaugarriak jakin nahi badituzu, kamera eraikinera zuzendu eta haren ganean zirkunferentzian klik eginez, eskuragai edukiko dugu pilo bat informazio honen inguruan. Kalea, historioa eta hainbat gauza. Eta, bueno, adibidez, Baskariaren kontua amaitzearen beste adibidetxo bat, Baskariaren kontua ere interesgarria da, ezta? Diapositibak galdetzen digu, inoiz galdetu aldiozu zure buruari zein den elikagai baten osaera edo zenbat kaloria dituen? Batzuk behar bada bai, beste batzuk ez, ezta? Baina, bueno, funtzionalitate hau ere badauka. Google Lensek zeregin horietan lagundu diezaguke, dio diapositiba. Elikagaia apuntatu, beste guztiekin egin dugun moduan, zirkunferentzia txiki horretan pintsatu, eta berehala agertuko zaigu kaldean ikusten duzuen moduan bagetearen adibidea, kasu honetan, agertuko da honen osaera, kaloria kopurua eta abar asko, ezta? Plateraren arabera inkluso, hurbileko jatetzen iradokizunak ere eman diezazkiguke. Ez dakit, adibidez, plater kartel baten ikusi dozuna, zuzendu apuntatu eta inguruan dituzun jatetxe guztiak, platera aurkezten dituzuten jatetxe guztiak bere alda ikusi edo identifikatu ditzakezuz, ezta? Funtzionalitate interesgarri bat. Baina, txuret, honez gain, denborarekin funtzionalitate gehiago izatera jarraituko du, teknologiak beti dagoelako evoluzio konstante batean, hobetzearen helburuarekin, ezta? Eta garrantzitsuena, berez, labur bilduta hemen, askoen diapositiba honetan, Google Lens egunerokotasunean lagundu diezaguken tresna bat dala. Esateko, monta dugu gaurko saio hau, ezta? Izan ere, argazkiak ateraz, eta nok ez dau inoz argazki bat atera beran mugikorragaz, beraz erreza da erabiltzea, asko lor dezakegula, dio, oso esfortzu txikia eginez, bale? Gure egunerokotasunean askotan Googlera sartu eta gauzak idazten hasi beharrean, simplemente Google Lens irekiz eta kamerarekin apuntatuz, esfortzu gutxiagorekin informazio berdinera heldu gaitezkeela. Ikusi dugu, adibide txiki honekin. Azkenean, igual norbaiti ez saioa sola Google Lens hartu eta idaztea, de hecho, batzutan modu hau garrantzitsuagoa edo interesgarriagoa da, eta beste momentu batzutan, beste gauzak bilatzeko modu hau interesatuko zaigu, ez da? Orduen, momentuaren arabera, bata edo beste erabiliz, sustituitzen ez duen zerbait da, baizik eta komplementatu egiten duen erraminta bat, eta, bueno, askotan zailtasunak dituen jentearentzat bere ondo dagoela esate amaitzen dut, ez da? Teklatua oso txikia da, ez dut irakurtzen, idazten ari naizena, ez dakit, hainbat arazo izan ditzakeguz, eta modu honetara,
helburu berdina lortzeko asmoz, modu erraz batean lor dezakegu, ezta. Eta, bueno, guzti hau esan da, eskerrak ematea besterik ez zait gelditzen, orain espero dut zuen interesekoa izatea saio hau, badinotzuet doakoa da, ez da ezer galtzen, erabiltzeko oso erraza den zerbait da, eta horregatik pena merezi duela uste dutenez, rekomendatzen dizuet proba dezazuen. Gero, esertarako ez duela balio uste badozuen, edozein momentutan ere desinstalatu dezakezue. Joan baino harinau, oin momentutxo bat izten dut, bilatzen ari naizen bitartean, urrengo asteko txarlan datu eta orduak, zerbait komentatu nahi baduzuen, edo zalantzarik duzuen, orain da momentua. Orduen, urrengo astean, hemen bertan, 29an, aste artea, martitzenan, argazki mugikorreko aholkuak deituriko saio bat emango da euskeraz arratsaldeko 6etan. Eta saio berdin hau, baina erderaz, konsejos fotografia mobil batean. Osteguna erderaz arratsaldeko 6etan. Bere. Ikusten dute denez, ez dago ontxe bertan zalantzarik, baina, bideo formatuan gelditzen danez, gogoratu edozein momentutan gainerako txarlak ere hor ikusgai dituzuela, gure kasetaguneko kanalean, hau ere bertan geldituko da, eta zalantzarik sortu ezkero, beti izango duzue zuen gertueneko kasetaguneko telefonora, edo e-mail bidez, zalantza horiek bidali guk aldogunean laguntzeko prest baikaute beti. Eta honekin, ez badago ezer gehiago, despedidu egingo nazuekin, eskerrik asko eta hurrengora arte.